2006an egin zen manifestazioa, eta zen justu momentu batean non ikasle mugimendua indartzen joaten zen edo hasten zen hezkuntza erreforma ziklo edo olatu berri baten kontra alde batetik, baina ere Egi Unibertsitatearen lehen urteak ziren, Egi Unibertsitatea bezalako proiektu eraikitzaileak ere proposatzen ziren, eta errepresioa hasi zen berriz gogorki jotzen ikasle mugimendua, justu momentu batean non indartzen ari zen ikasle mugimendua. Eta beraz, manifestazio bat egin zen 5 eskakizun konkretuekin edo exigentzia konkretuekin. Hauetako 3 lotuak ziren izan Leioan, izan Gasteizen eta izan Bilboko Egi Unibertsitatearen arira izan ziren errepresio kasuekin, izan espedienteak akademikoak irekitzeko mehatxuak edo izan identifikazio, atxiloketa edo bestelako seguraten edo bidezko eguneroko errepresioa salatzeko. Beraz, 3 eskakizun horiek ziren errepresioari lotuak, eta beste 2 ere errepresio edo egiturazkoagoa den errepresio baten kontra polizia ez sartzeko, ertzaintza unibertsitatera, kampusetara ez sartzeko neurriak hartzitzan eskatzen genion unibertsitateari, eta baita ere egunerokoan hor diren segurtasuna agenteen kanporaketa ere eskatzen genuen. Agian aipatzea hori testu inguru horretan, unibertsitate mailan ematen ziren ikasle borrokei lotuta, gure belaunaldia edo sartu aurretik borroka prozesu nahiko potenteak egon zirela, Boloniaren erreformari lotuta, baina hori eta gero egon zela geldialdi bat ez, baina ikasle borrokaren nola egiteko geldialdi moduko bat. Eta Bolonia prozesua eta gero, Europar mailatik eta joan zirela erreforma prozesu berri batzuk planteatzen, 2015 eta bar, eta hor egon zela ikasle abertzaleak militatzen genuen artean eta ikasle asamblea desberdinetan eta berriz ere erreforma horiei aurre egiteko borroka dinamika batzuk, eta ez bakarrik modu konfrontatiboan edo erreformei aurka egiteko, baizik eta ere gure hezkuntza eredua eraikitzera bidean edo aletxo txikiak jartzeko proiektuak. Izan asamblea desberdinetako eskola kolektiboak edo herri unibertsitateak. Eta orduan ikasle mugimenduaren berraktibatze horretan, nolabait ere rektoretzaren erantzuna izan zen unibertsitateko giro lasai hori nolabait aztoratu edo kolokan jartzen zuen ikasle mugimendu horren aurka, zuzenean errepresioa erabili, modu zuzenean, bai bere segurtasun enpresaren bitartez, bai isunen bitartez, bai prozesu judizialen bitartez, bai hainbat kasutan ertzaintzari unibertsitatera sartzeko agindua emanez, eta bar. Beraz, 2006an egin zen manifestazio hori, konkretuki ikasle mugimenduak jasaten zuen errepresioaren kontrako manifestazio bat zen, eta bertan errektoretzari hainbat exigentzia plantatzen genizkion, eta beraz Leioan egin genuen manifestazioa pilako 26 batean. Manifestazioan bertan 5 ikasle atxilotuak edo atxikiak izan ginen, eta momentu hortatik goiti inputatuak. Eta duela guti publiko egin dugun moduan, gure karguak edo eskatzen dizkigu karguak alare nahiko edo bereziki handiak diela edo bereziki eskaera pizuak egiten dituztela. Inputatzen dizkiguten kartzela zigorrei lotuta, guztira 40 dira, baina bai azpimarratzekoa dela 2 ikasleren kontra akusazio partikularrak 17 urteko kartzela zigorrak eskatzen dituela, nahiz eta gero fiskaltzak 9 urtete dira jaisten dituen, baina bai kartzela zigor guztiz desproportzionatuak direla, horrelako mobilizazio batean ikasle batzuei 17 urteko kartzela zigorrak eskatzen. Eta gian holako hain kondena eskaera altuak izateak, gaur egun izaten aldiren ikasle mugimenduko kideak beldurtzeko edo holako funtzio bat betetzen alduela, hori pixkat
beldurtzea eta ikasleria lasai egotea. Gure kasuak edo errepresioak orokorrean ikasle mugimenduaren kontra betetzen duen funtzioa, nik uste bai alde batetik dela, gaur egun mobilizatzen diren ikasleekiko toke bat edo beldur moduko bat sentitzea benetan hezkuntza esparruan gertatzen diren injustizien aurrean antolatzeko eta horiek modu aske batean salatzeko, nolabaiteko muga bat, baina baita ere militantzia politikoa zigortzeaz gain, militantzia politikoa oztopatzeko modu bat ere bai. Ze orain 45.000 euroko gastu batzuei aurre egiteko gure buruak inplikatu behar ditugu eta gure inguruak inplikatu behar ditugu nolabaiteko kanpaina bat egiteko eta lanean jartzeko diru hori ateratzeko eta horrek ere nolabait muga bat suposatzen du militantzia politikoa aurrera eramateko. Zentzuketan hori, dirua biltzeko hainbat ekimen eta planteatu dira Leioako bostenen sustenguz edo, eta hauen artean Eilogazo plataforman edo ezagik dugun doaintza kanpaina, internet bidezko doaintza kanpaina, eta baita udantzeak maila lokalean eta antolatuko ditugun edo lekuan antolatuko diren dirua biltzeko ekimenak. Unibertsitatea gauk egun ere zentzu komun handi batek hartzen du unibertsitatea askatasun isla bat bezala, non eztabaidarako eta denerako eskubideak badiren eta adibide horiek eta gauk egun ere badiren adibideak izan Ibaetako, joan den urtean Ibaetako gela bat okupatuta berehala polizia kanporatu zuen zituen ikasleak. Izan ikasturte honetan Gasteizen izan ziren 34 atxiloketek, nahiko diskurtso hori gezurtatzen dute nahiko egeski hori, ikusten da ikasle mugimendua pixkat mugitzen hasten denean edo benetako edo oinahiak kritikatzen hasten denean, kriston errepresioa jasaten dela eta argi geratzen dela zein den unibertsitatearen funtzioa, ez dela inongo gizarte honetan unibertsitatea ez dela beste esparru bat aparte, baizik eta guzi funtzio disiplinari bat duela, besteak beste. Hor nik uste gehitzeko ere, agian unibertsitatearen diskurtsoa bai dela edozein iritzi egon daitekela, eztabaidak egon daitezkela eta baina gero eztabaida horiek gorputz hartzen dutenean edo eztabaida horiek antolatzen direnean, ikasle gela bat okupatzen denean, ikasle mugimenduak indar hartzen duenean, ikasleak antolatzen direnean ematen zaien edukiak modu kritiko batean lantzeko eta iritzi horiek gorputz bat hartzen dutenean, orduan unibertsitateari etzaiola gustatzen beste egiteko askatasuna. Agian eztabaidatzeko iritziak emateko askatasun hori baimentzen da, baina gero hori errealizatzeko eta hori gorpuzteko askatasuna ematen denean, ikusten da benetan diskurtso progre horren atzean errealki burgesiarentzat funtzioak betetzen dituen unibertsitate bat dagoela eta hori nabaritzen da horrelako errepresio kasuekin.